Egun hauetan izan dugu Academic Literacies in Multilingual Context nazioarteko biltzarra. Bertan, nazioarteko hainbat ikerlari bildu ditugu eta besteak beste jorratu diren gaien artean ditugu hizkuntza eta arloaren arteko integrazioaren inguruko lanketa, baita ere integrazio horretan irakasleek duten jardunaren inguruko hausnarketa egin dugu eta azkenik ere hizkuntza gutxituen testu inguruetan zelako inplikazioak dituen gai honek aztertu dugu. Ikerketa proiektuan helburua bada sakontzea arlo ezberdinetan behar dugun alfabetizazioaren inguruan. Bereziki eskolei begira, baina hor garatzen dugun ezagutza bueltan dator berriz be fakultadera, ez? Eta kasu honetan modu berezian edo espezifikoan hezkuntzako graduetara izan be, eurak izango die gero, oin irakasle ikasketak itxen da bizen horrek gero eskoletan egongo dienak, gaur egungo egoera eleanitz eta kulturanitzetan, horrelako begiradak txertatu beharko dituztenak ikasleen hizkuntza garapena sustatzeko, ez? Gaur hemen biltzen diran adituak eta arituak, hemen kongresuan badauzkagu ikastetxetatik datozen hainbat eta hainbat irakasle, aholkulari eta baita ere mundu akademikotik nazioarte mailan erreferenteak diren kasu honetan ikertzaileak, ez? Ikerketa kolaboratiboaz hitz egin behar dugu, aspaldi egin zuela apostu hori UESIk, eta horrek egiten dion ekarpena hezkuntza sistemari kasu honetan ikastetxeei. Nik uste dut ikerketaren ekarpenik importanteena hain zuzen hori da, ez? Nola egiten den ikerketa, eta hori da irakasleekin batera, eta bertan tokian tokiko dauden galderei eta beharrei erantzuna emanez. La necesidad de ir más allá de lo que es functional literacy, es decir, las necesidades lingüísticas para un uso funcional, sino la necesidad de trabajar en los lenguajes de las disciplinas y el lenguaje académico en general en distintas lenguas, que es lo que realmente estos futuros ciudadanos del mundo van a necesitar para poder funcionar en un mundo globalizado.